Bueno, lehenengo gauza nik uste dela reparoa eta errespetua, ez? Azkenen zu kanpotik zatoz, behaiek bizitu ja daukate prozesu bat luzea izan dena, kasu honetan 98 edo 17 hil zuten, beraz, zuk bizitu ezun bizitza epe hori zuretzat izan dena gaztaroko zati importante bat, familia bat edukizu, edo jaiotzatik antzunez, hauen kasun, zuen kasun, selektibitate unibertsitateko garaia edukizu, hauentzako da, heriotz batek markatzen du ondorengo 20 piko urtek, ez? Orduan, netzako lehenengo hausnarketa, lehenengo muga esango nuke, izan zen hori, ni zer nabil, ze legitimidade daukat, derrepente etortzeko 2019 urten hauen bizitzen sartu, eta gaina kontakizun bat interesgarria ustez izango dana, eta gaina behaien nolabait goxatuko dituna, eta behaien memoria berreskuratzen edo lagunduko diena, edo prozesu horretan, horrek danak, sortu dit, sortu zin gehien bat hasiera baten buru hauste gehiena, ez? Gero behin erabakitzen dezunen, sartuko naiz, azken binen balantzan jarrita pentsatzen dezulako alde hon baino alde txar baino on gehiago dauzkala, horren beste modu batea azten zealanen, ez? Baina nik uste lehenengo hori dala, ez? Zer naiz ni, zein naiz ni hor sartzeko, ez? Nik uste batetik personalki beti daukazu eta beti daukagu azken finean hau egiten duna instituzio bat da batzetik, elkarte batzuk, eta orduan beti da hor zertarako egiten da hau eta noiz egiten da, ez? Orduan beste erreparo bat hor dago, ez? Ze erabilera izango duen horrek, ez? Zutarten zaude, eta horrek sortzen du ezin egon pixkat, ez? Azkenen arpegia garbitzeko da, ez da, politika tarten dago, nahiz eta konsensu zabal bateko proiektu bat izan, hori dana hor dago. Nere kasu nik uste, hori dana ikusita, ala ere, pentsatzen duzu, beti sartzen gara jendeakin, hau egiten danen, hau ez danen egiten ez danen, egiten ez dalako, egiten danen egiten dalako. Momentu baten tokatzen zaizu, daukazulako proposamen bat, deserosoa dana, ze badakizu alde guztietatik jasoko dezula, batzuntan konplize izango zelako, bestentzat kontrakoa, baina pentsatzen duzu, orain izan daiteke momentua, behintzat zure ondarraletxo hori, inungo pretensioi gabe, ez dut uste mundu aldatuko dugunik, baina ondarraletxo hori bai jartzeko, ez? Orduan, zure konfort egoeratik atera, eta momentu baten martxan jartzeko prozesu. Eta gero bigarren bat badago, nik uste, eta hori idazle askok eta aipatzen dute, ez da, ni aira bat adoz, nik uste, naiz eta askotan pentsatzen den errealitateak eta biografiak eta benetan gordina izan daitezkela eta kontakizunatako baliagarrik, eta badira neurri baten, nik uste fikzioa askotan askozaz arma interesgarrigoa dela kontatu ezin dian hainbat gauza kontatzeko, edo kontatzeko gertuegi dauzkagunak, edo hurbilegi, edo zauriak, orduan nik enfokatzen dut pixkat hau dana, ez bakarrik nire pieza, baizik orokorren proiektua alde hortatik, ez? Berriz esatizut, ez dut uste salbatuko deunik ez mundua, ez Euskal Herria, ez biktima hauen erreparazio eta justizia eta aitortza eta hori nahi potolo danak, baina bai pentsatzen dut, bakoitzak egingo balu ariketa minimo hori, segurazki empatia ariketa bat azkenean, ez? Sartzea hauen bizitzetan, lehen esan duten bezala, ez? Zuk 20 urteetan eukidezu bizitza bat 11 gauzekin, eta hauek 20 urteetan eukidue puntu bakar bat, referentzia bakar bat, heriotza bat, ez? Heriotza hilketa bat. Orduan, nik uste fikziotik eta musikatik eta artetik oro har, bai egiten dela, egin daitekela, kontakizun hori, kontatu nahi dana kontatu, agian ez hitz eta personak eta errealak erabiltzen kasu askotan, baina ikusleak eta entzuleak sentitu dezake oso garbi ze mezu dagoen horren atzen, ez? Eta nik uste gure lana hori izan dela hemen, kasu honetan. Nik uste bai, ez deno daukagu adibidea, adin batetik gora musikan bat entzuten deunen datorkizu oroitzapenea momentu bat, maite mindu zinean momentua, edo zure lagunekin oporretan zinena edo azerretu zinena. Berdin pasatzen da, igual zait usaimenakin, berdin pasatzen da janariekin, gogoratzen zera zure amonak prestatzen zizuna,
arteak badauka evokazio gaitasun hori, pixka distantziarako, baina gero eraberen badauka esaten lehen zonetena ez. Kontatu ezin dian gauza horietaz jarduteko nik uste oso interesgarria dela, ez? Ariketa bezala. Gero guk egin duguna, ez dakit emaitza hori ikuslek epaitu beharko du, baina nik uste badala tresna bat. Askotan jartzen dira oso metodiko, eta liburu bat, eta kontakizun bat, eta importantea da. Nik uste hori da memoria, ez? Da berreskuratzea, eta kontatzea gauzak izan zian bezala, baina inoiz ez dago egi bat, inoiz ez dago kontakizun bakar bat, inoiz ez dago historia bakar bat. Eta agian arteak, egin dezakena kontakizun horren dramatismoak enduta, aportatu beste ertz batzuk historia guzti horiei, ez? Eta nik uste egiten dula, gero esaten dena, guk egin dugun lortu dugun edo ez, hori beste historia bat izango da. Evidentea da hemen ari gara piezak oso personalizatu egiten, ez? Eta badakigu beraien familia egongo diala, eta gaina prozesua beraiekin izan da, eta lan hori da hemen balio eman zaidana, ez? Gu mugitzea, gu sortzaile bezala mugitzea, beraiek mugitu gaituzte, ez? Beraien bizipenak eta kontatzen, ikuste gaina alde hortatik oso eskuzabalak izan diala, ez? Lehen esan duten bezala, kanpotik zatoz, eta errepente kontatzen dizu ere bizitza, nola hiltzan bere senarra, nola hiltzan bere aita edo bere anaia, ez? Baina eraberen mezu hau unibertsala da, esan nahi dut, hau gertatu da hemen, zoritxarrez, eta gertatzen nahi da munduko leku askotan, eraberen guk batzuk bizitu gendun hau, segurazki ez bat zaizu tokatu hurbiletik, bakoitza posizionamendu baten zegoen, batzuk alde baten, beste, baina tokatu zitzaigun eguneroko egia zen, prentsa irakurri eta hau pasatu zen, hau hiltzen, beste entzuten ezak zer. Orduan, nik uste bai ukitze zaitula, evidentea da ere, da pelikula bat ikusten dezunen bezala, esan nahi ikusten dezunen pelikula bat kokatuta da ona leku oso jakin baten, Greziako ez dakiz lekutan, eta zuk musika hori ez bat ezautzen, kontestu ez bat ezautzen, gauza asko galduko dituzu, hemen bezala musika horiek badaukate, testu horiek badaukate intentzionalidade bat, eta badaukate bere hurbilekok segitu norbatuko duten intentzionalidade bat, baina eraberen badaukate tonu bat, rantxera bat denontzako da rantxera bat, edo musika alai bat edo denontzako da alaia, iluminazio bat denontzako esanai bat dauka, mugimendu batzuk, musikak, testuak, orduan nik uste elementu partikular batetik, hilketa batetik, kasu honetan ez, bai mezua, bentsat saiakera bai da, mezu universal bat, igual handia da universala esatea ez, baina bai zabalagoa eta bai orokorren edozein identifikatuta ez badare, identifikatuta sentitu daiteken. Ez bera horre ontzalako, baina bai sufrituzunakin eta batzuk identifikatuko dira garai haiekin, eta beste batzuk, gaur egun 20 urte 19-21 dauzkatenak, segurazki distantziatik irakurtzen ari dianetik, baina ez dago hain urruti, eta nik uste bai balio dezakela eta balioko dula neurri baten hori, hurbiletik bizitu ez genuen horiek, nolabait bizitzeko, edo sentitzeko, edo konstiente izateko neurri txiki baten behintzat, horiek pasatu ziala ez. Baina esaten egia ez da bakarra.